Gaur aprobetxatu nahi dugu makina erramintaren bienaleko espazio hau mezu bat helarazteko, eta mezua da bakearen aldeko mezu bat, eta da bakearen ekonomiaren aldeko mezu bat hain zuzen ere. Eta batek esan dezake, horrek ez daukala zerikusi handirik makina erramintarekin eta euskal industriarekin, baina guk uste dugu baietz. Momentu honetan, inposatzen ari da mundu ordena berri bat, non nazioarteko zuzenbidea ez dean existitzen, non desordena edo kaos orokor bat inposatzen ari den eta indarrez inposatzen ari den hain zuzen ere, eta horrek ondorio ekonomiko zuzena dauzka herritarren bizitzetan, bizitzaren garestitzean eta baita ere enpresa txiki eta ertainetan eta gure industrian ondorioz. Hemen batzuek egin dute berriki gerraren ekonomian aldeko apustu bat, eta barne produktu gordinaren 5% gastatu behar omen zen defentsan, eta karrera armamentistiko eta militar eta belicista baten nolabait horren aldeko apustua edo horri sostengua eman izan diote, eta guk beti esan izan dugu hori ez dela bide zuzena, hori bide okerra dela, honek eramaten gaituela mehatxu existentzial batera, gerra global baten testu ingurura, baina hortaz gain horrek ondorio ekonomiko zuzena dauzkala gure bizitzetan, herritarren bizitzetan, familien ekonomian eta baita ere gure industrian eta gure enpresa ertain eta txikien ekonomian. Hemen erregaiak, produktu energetikoak garestitu egingo dira, hemen ziklo inflazionario berri bat etor daiteke eta honek ondorio larriak ditu. Beraz, hau da momentua posizio argi bat hartzeko bakearen alde, nazioarteko zuzenbidearen alde eta herrien burujabetzaren alde. Eta posizio horrek izan behar du argia, eta izan behar du sendoa. Eta hori da beraz gure posizioa eta hori da gaur hemendik esateko daukagun.